Laugarren urte ospatzen den urtzeko gara, aurten ekaina eta mazazpin, larunbatean izango dugu. Urtero bezala, talde esangulatxoa osatzen dute kartera, aurten izango ditugu 16 honek. Eta, Tolosako udalaren izenean, gure babesa osoa adierazi nahi dugu eta kudeatu nahi zituztegu larunbat berdin eta polika gurekin pasatzea, umei animatzen eta nola ez urtzi gogoratzen. Gainera urtea zentzegu lehenguzu, taldekide eta lagunin bat, eta egun honetan betaz gogoratu. Kluban, esan duen bezala, klubak erabaki du Alemin mailako txapelketa bat egitea, 16 parteidekin. Grupo izango ziren, 4 grupo, eta izan izteke goizen, lehenengo fasea izan izteke. Grupo horien baina artean jolaztuko 3 partido jolaztuko dituzte, eta selkapenak bingo da. Lehenengo bi paseko dire kuartos finaleta, eta jatxalde izango dire. Atletik eta Reala bat azte, gero Tolosako 2 talde izango dire, Beasain, Lazkao, Goierriko Beasain, Lazkao eta Ordizia, gero Donostia Atletikan Koskas da Baskonia da Martutene, eta gero datorkigu bat Espainialetik benta de baino, finala 6 izango da, eta 5 eta 2. postua. Gero 6 terdinetik aurrera, 7 aldeagoa, sari ganeketa.